Urtarrilaren 12an Durangon egin genuen saioarekin eta gaur hemen Bilbon egin dugun ariketa honekin ezkerreko independentismoak abiapuntua jarri dio hezkuntzaren inguruan egiteko asmoa dugun gogoeta kolektiboari. Gogoeta kolektibo hau 3 oinarriren gainean egiten hasi gara eta garatu nahi dugu. Alde batetik pentsatzen dugulako badela garaia ezkerreko independentismoak Euskal Herriarentzako hezkuntzaren inguruko bere proposamen politikoa definitzeko, zehazteko eta hori eskaintza politiko batean bihurtzeko. Beste alde batetik oso kontziente garelako egungo hezkuntza sistemak eta egungo hezkuntza eredua agortuta dagoela bere horretan eta hor aldaketa eraldaketa bat behar dela eta 3. oinarri importante bada, batez ere Estatu Espainolaren aldetik datorren edo jada gainean daukagun oldarraldi fascista horren aurrean oso argi dugulako herri bezala erantzuna eman behar zaiola eta hezkuntzan ere horri aurre egiteko ere argipen ariketa hau guztiz beharrezkoa dela pentsatzen dugu. Orduan, 3 oinarri horiek kontutan edukita, abiatu dugu prozeso bat, maiatzaren 4an mugarri importante bat izango duena. Mugarri hori izango da egun horretan burutuko dugun hezkuntzaren inguruko plaza hutsa monografiko bat eta non argipen honen inguruan, argipen ideologiko honen inguruan sakontzeko eta denbora hartzeko aukera izango dugun. Erronka oso handia, baina ezinbestekoa ulertuta hezkuntza zutabe estrategiko badela burujabetzaren bidean ere bai.